Egunon, agerraldi honen helburua azken aste eta hilabetetan Bilbon eman diren zenbait gertaera eta jazarpen kasu salatzea da. Bilbon ere, jendartearen gehiengoak konponbidea nahi du. Giza eskubide guztiekiko begirunea gailendu behar da gure herrian normalizazio politikoa lortzeko. Testuinguru politiko honetan, are arduragabeagoa da PSeren eskuetan dagoen barne sailak sustatu dituen jazarpen, mehatxu eta bortizkeria jarrerak. Gaur hemen bildu garenok, azken hilabeteotan elkartasunaren kriminalizazioa, ertzaintzaren bortizkeria eta jazarpena jasan dugun bilbotarrak gara. Euskal Herria ziklo politiko berri batean murgiltzen ari den honetan, oinarrizko baldintza demokratikoen errespetua exigentzia zabala da. Errepresioaren adierazpen ororekin amaitu beharra dago eta horretarako, eraso guztien aurrean erantzun zabal eta sendoa artikulatu behar dugu. Gure herria konponbide klabetara eramateko. Rodolfo Aresek zuzendutako barne saila jazarpenerako tresna bilakatu dute. Horren erakusle dira, azken hilabetetan burutako 31 atxiloketak. 120 pertsona baino gehiago kolpatu izana Kukutzako erresistentzia egunetan. Azken asteetan, 26 bilbotar Auzitegi Nazional Espainiarretik igaro izana ertzaintzak tramitatu edo irekitako kasuetan. Eta 2 laguni Deustuko komisaldegitik egindako mehatxuzko deia, besteak beste. Horri gehitu behar zaio, 4 lagunen aurkako ertzaintzaren jarraipen eta jazarpena. 3 bilbotarren aurka Guardia Zibilaren jarraipen eta jazarpena. Polizia Espainiarraren kontrol batean bilbotar bat iraindua eta kolpatua izatea. Kartel eta pankartetan ilegalki DNA aztarnak batzea. Eta aipamen berezia berezi du Azkunaren agindupean dagoen udaltzaingoaren jarrera gero eta parapolizialagoa. Zenbat eskubide urratu ditu barne sailburuak 2 urte hauetan? Elkartasunaren kriminalizazioa, muntai polizialak, torturak, karga basatiak, neurrigabeko kontrolak errepidetan, ilegalki hartutako DNA aztarnak, jarraipenak, torturapean lortutako izen zerrendak, mehatxuan oinarritutako kolaborazio eskaintzak. Euskal Herria, justizian oinarritutako bakebidea egiten hasi den honetan, estatuek eta barne sailak biolentziaren erabilpenaren monopolioa impunitate osoz erabiltzen jarraitzen dute. Kukutzako erresistentzia egunetan argi ikusi genuen bezala. Bilbok konponbidea nahi du, eta zuhurtziaz jokatuz, benetako eszenatoki demokratiko baten alde lanean jarraituko dugula adierazi nahi dugu. Deia egiten diegu Bilboko herritarrei oinarrizko eskubideen urraketen aurrean ahotsa altza dezaten, eta baldintza demokratikoen aldarrikapenean eta lorpenean elkarrekin lan egin dezagun. Horregatik, bilbotarrok konponbidea nahi dugulako, bihar Gernikako akordioaren sinatzaileek deitutako manifestaldian parte hartzeko deia egiten du. Eskerrik asko.